Arratsaldeon ikusle ongi etorri bertzegun batez, Xaloa telebistako bertan berri albistegira. Gaur ekainak 16 ditu, hortzirala da, asteragoa segunak utzizkigun albisteekin. Erabakitzeko eskubidearen alde 27.000 lagun deituta daude Nafarroan herri galdeketara. ELA-LAB aliantza modurik indartsuenean erabiltzeko deia egin du Adolfo Txiki Muñozek ELA sindikatuaren 14. kongresuan. Nafarroako gobernuko funtzionarioen soldataren 100% igoera abuztuaren batean jarriko da indarrean Maria Jose Beamont barne kontseilariak jakinarazi duenaren arabera. Zunbillako emakume bat hilda nuen izandako istripu batean. Sarasateko okupazioan auzipetutako 2 gazteri 5 hilabeteko espetxe zigorra ezarri diete. 11.816 ikaslek hartu dute parte sare sozialei, drogei eta genero indarkeriari buruzko udaltzaingoaren hitzaldietan. 123 etxe kaleratzek gauzatu dira lehen 3 hilabeteotan. Miguel Bergas argazkilari iruindarrak zuribeltzean egindako 30 argazkitan islatu du azken 3 hamarkadetako San Ferminen bilakaera. Hortziral honetako albisteekin hasteko 27.000 lagun deituta daude Nafarroan erabakitzeko eskubidearen alde egingo den herri galdeketara. Bortzirietako, Imotz Basaburuako mendialdeko eta Sakanako 24 udalerritan egingo dituzte kontsultak igandean bertan. Galderak prest daude eta herritarrek erabaki nahi dute. Nafarroak erabakitze eskubideari buruzko botoa emango du igandean ekainak 18. 4 eskualdetan Bortziriak, Imotz Basaburua, mendialdea eta Sakana. Gure esku dago dinamika sustatuta Nafarroan antolatzen den lehenbiziko galdeketa zabala da eta 24 herritan izango dute botoa emateko aukera. Dena den, igandekoak ez dira Nafarroako lehenbiziko galdeketak izango. Izan ere, 2014ko apirilaren 13an Etxarriaran atzen egin zuten galdeketa Euskal Herriko lehenbizikoa izan zen hau, eta iazko azaroaren 27an berriz Bakaikun, Biakalabiak, Sakanako eskualdean. Nafarrok burujabe lelopean iragarri zituzten Iruñeko kondestablearen jauregian ekainaren 18an herritarrei plazaratuko zaizkien galderak eta erabakitzeko borondatea Nafarroaren muinean segitzen dutela azaldu zuten galdeketak egingo diren 5 eskualdetako taldetako kideek. Galdeketetan parte hartzeko deia egin zieten antolatzaileek herritarrei Nafarroa hobea, askea eta berdintasunezkoa lortzeko baliabide guztiak euren esku izan nahi dituztelako etorkizunean. Ekainaren 18an Nafarrak ere erabakitzera doaz. ELA-LAB aliantza modurik indartsuenean erabiltzeko deia egin du Adolfo Txiki Muñozek ELA sindikatuaren 14. kongresuan. 14. kongresua egiten ari da ELA Bilboko Euskalduna jauregian. Adolfo Txiki Muñozek esan du ELA eta LAB sindikatuen arteko aliantza ahalik eta modurik indartsuenean erabiltzeko unea iritsi dela. Aurretik, arazo batzuk konpontze ezinbestekoa izango bada ere. ELAko idazkari nagusiak azaldu du kultura politiko berri bat bultzatu behar dela iraganeko inertziak albo batean utzita gobernuekin edukiez eztabaidatzeko begiak siglatan jarri beharrean eta lehentasun nagusia prekarietateari aurre egita dela argi izan da. ELAko kideez gain alderdi politikoetako, hau da, EAJ, EH Bildu, Ahal Dugu, EA Alternatiba Ezker Anitza eta Geroa bai, eta Euskal Herriko naiz nazioarteko sindikatu ezberdinetako ordezkariak ere bertan izan dira. Proposamenak egiteko eta mobilizaziorako gaitasuna izan nahi du, langileen interesa defendatu behar baititugu eta gizarte oinarri izango duen prozesu soberanista bat bultzatu nahi badugu, ELA eta LAB sindikatuen arteko aliantza ezinbestekoa dela azpimarratu du Muñozek bere agerraldian. Kongresuan parte hartzen ari diren 726 ordezkariek aho batez onartu dute sindikatuko batzorde esekutiboak aurkeztu duen kudeaketa txostena, ELAren idazkari nagusi eta karguan jarraitzeko hautagaiak ezarritako bideari babesa emate aldera. Gainera, 2 ebazpen onartu dituzte batzorde nazionalak proposatutakoa, langileen euskalduntzea sustatzea eskatzen duena bata eta indarkeria matxistaren kontrakoa bestea.
Elak indarkeria matxistari aurre egiteko konpromiso hartu du eta horretarako emakumeen lan prekarietatearen kontra egingo du. Horrek mendekotasun ekonomiko eta soziala areagotzen duela eta indarkeria jasateko aukerak ugaritzen dituela iritzita. Gaur burutzen ari den saioan sindikatuaren datozen 4 urtetako ponentzia eta Txiki Muñozen hautagaitza bozkatuko dituzte. Eta Nafarroako gobernuko funtzionarioen soldataren 1% igoera abuztuaren batean jarriko dela indarrean baieztatu du Maria Jose Beamont barne kontseilariak. Maria Jose Beamont presidentzia funtzio publiko barne eta justizia kontseilariak iragarri du abuztuaren batean jarriko dela indarrean Nafarroako gobernuko funtzionarioen soldataren 1% igoera eta atzera eragina izango duela urtarrilaren 1 datarekin. Uztailaren 8 jarriko omen dute indarrean gobernu akordioa aipatu portzentajea igotzeko Beamontek Nafarroako parlamentuan jakinarazi duenez, kontseilariak esan du hainbat ekintza egin behar dituztela soldatak banatu aurretik tartean retentzioak kalkulatu. Neurri horiek hartzen diren bitartean igoera funtzio publikoko mahai orokorrera eramango dute sindikatuekin negoziatzeko. Eta errepidean izandako bertze ezbehar baten berri eman behar dizuegu, Sunbillako emakume bat hilda Anuen izandako istripuan. Dena den, Foruzaingoak uste du arrazoi naturalak tarteko hildela emakumea. Emakume bat hilda Anuen izandako istripu batean. Emakumeak 67 urte zituen eta Sunbillako bizilaguna zen. Ez beharra atzordu bat laurden gutxi inguruan gertatu zen Nazional 121 errepidean. Gidatzen zuen ibilgailu errepidetik atera eta esia jo zuen, hala ere Foruzaingoak uste du arrazoi naturalak tarteko hildela. Autopsiaren zai daude Foruzaingoaren hipotesia egiaztatzeko. Istripuaren tokira suhiltzailea Foruzaingoa eta atestatuak egiteko brigada bertaratu ziren. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak. Sarasateko okupazioan auzipetutako 2 gazteri 5 hilabeteko espetxe zigorra ezarri diete. Guztira 12 lagun zeuden auzipetuta. 5 hilabeteko espetxe zigorra ezarri diete Iruñeko 2 gazteri usurpazioa eta resistentzia egotzita ekainean Sarasate pasealekuan izandako etxe baten okupazioan parte hartzeagatik. Horrez gainera, 600 euroko isunari aurre egin behar diote. Auzian haiekin batera zegoen 3. gaztea absolbitu egin dute. Etxe bizitza merkantzia salatu zuen Irekin eragileak Sarasateko okupazioarekin. Okupazio hori medio 12 lagun zeuden auzipetuta. Horietako bat absolbitu egin dute. Beste 2 5 hilabeteko zigorra eta 600 euroko isuna ezarri diete eta gainontzekoak epaiaren zai daude. 11.516 ikaslek hartu dute parte sare sozialei, drogei eta genero indarkeriari buruzko udaltzaingoaren hitzaldietan. Datorren ikasturteari begira arreta berezia jarriko dute online joko eta apustuekiko menpekotasunean. Iruñeko udaltzaingoak 389 prebentzio hitzaldi eman dizkie 11.516 ikasleri eta horietan bizpide izan dituzte internet eta sare sozialen arriskuak, jazarpena eta ziberjazarpena, genero indarkeria, teknologia berrien bitartez neraben artean eta drogak eta alkola. Gai horien inguruan hain zuzen ere, interes handia agertzen dute hezkuntza erkidegoek eta familiek. Aurten kezka berri gisara azaldu da online joko eta apustuekiko menpekotasuna izateko gazteek duten arriskua. Hala azaldu dute prentsaurrekoan Aritz Romeo herritarren segurtasuneko eta elkarbizitzako alorreko zinegotzi ordezkariak eta Xabier Ibañez alor horretako zuzendariak. Halako eskaren aurrean udaltzaingoaren elkarbizitzaren aldeko hezkuntzako taldeak arreta berezia emango dio gai horri 2017-2018ko ikasturtan eta jarduera katalogoan ere txertatuko du. Horrez gain, jazarpena eta ziberjazarpena dira gehien eskatzen diren gaiak eta kezka handiena sortzen dutenak. Oraindik ere asko eskatzen da drogak, alkola eta horien mota guztietako ondorien inguruko prestakuntza goi hezkuntzako zikloetan batez ere. Gizabidezko hezkuntzako taldea udaltzaingoaren zerbitzu bat da, zeinak prebentzio saioak ematen dituen, lehen hezkuntza, DBH, batxilergo eta lanbide heziketako ikastetxetan, irakasleen naiz ikaslei, baita senidei ere. Halaber harta ematen die enplegu eta laguntza zentro berezien, adineko pertsonel elkarteen eta Iruñeko eta Iruñerriko kirolkluben eskaerei. Saioetan parte hartu zuten, 11.516 ikasletik, 9.347 indarrak ziren eta 2.169 inguruko herrietakoak.
Etxe kaleratzen datuak ditugu orain albiste 103 etxe kaleratze gauzatu dira lehen 3 hilabeteotan. Krisi ekonomikoaren eragina organo judizialetan izeneko txostenaren arabera 130,4 jaitsi dira hipoteka exekuzioak, iazko epe berarekin egiten du alderaketa. Aurten 82 izan dira eta iaz 74 izan ziren. Era berean Nafarroako auzitegi eta epaitegietan 121 egin dute bera zorrak erreklamatzeko eskaerak. Lehen 3 hilekoan gainera 123 etxe kaleratzeren exekuzioa izan da, iaz baino 3 gehiago izan dira. 76 izan dira alokairua ez ordaintzagatik egin direnak, 54 izan dira hipoteka ez ordaintzagatik egindakoak eta beste 3 bestelako arrazoiak izan zituzten. Eta hortziral honetako albisteekin bukatzeko Miguel Bergasa argazkilari iruindarrak zuri beltzean egindako 30 argazkitan islatu du azken 3 hamarkadetako San Ferminen bilakaera. San Ferminetako 30 argazkik 1972tik 2002 eginak zuri beltzean osatzen dute ostegunetik aurrera Kondestablearen jauregiko patioan ikusgai egongo den erakusketa. Irudi horien bidez festen bilakaera eta denboraren joana islatzen duen ibilbide osatu du Miguel Bergasa argazkilari iruindarrak San Ferminak izeneko erakusketan. Argazkiak abuztuaren 18 bitarte izango dira ikusgai. Kulturako, hizkuntza politikako, hezkuntzako eta kiroleko zuzenari Maitena Muruzabalek eta Miguel Bergasa argazkilariak aurkeztu dute erakusketa nondik eta norantz de donde y hacia donde programaren barruan sartzen da erakusketa hau. Iruñeko udalak ekimen honen bidez San Ferminen bat gairi buruzko hausnarketa egin nahi du, ekainean zehar era ireki eta partizipatiboan San Ferminetako liburu zuriaren dinamikaren barruan. 70ko eta 80ko hamarkadetako argazkietan jaiguneko jantzi dotoreak daramatzaten pertsonak ageri dira fededunaren harrotasunan, beste batzuk oial igatu xumeagoekin eta kolore zuriz jantzita doazen batzuk gazteen artean hala ezartzen hasi baitzen. Mende hasierako irudiak oso bestelakoa dira, non uniforme xuria baita bestaz gozatzen duten gehienek daramatena, behin betiko San Ferminetako jantzi gisa ezarrita eta entzierroan ere aldea dago, non kolore eztanda nabaria den korrikalari zezen eta hiriaren artean. Festaren bi alderdi horiek, denboran zeharreko bi begirada horiek bat egiten dute Bergasaren objektiboan. La Pamplonesa erraldoiak eta burondiak entzierro aurreko ikusmina, entzierroa bera, dantzariak, ekitaldi erlijiosoak, kaleko animazioa, festen 30 urte, 30 argazkitan. Eguraldiak hobera egingo duela iragarrita dago, goazen orain astebururako pronostikoa zein den ikustera. Gaurkoan ekainak 16 goizean Lanbroa eta Lainoa orokorrean Nafarroa osoan. Arratsaldean ziertzoa ibiliko da indartsu eta tenperaturak bai minimoetan eta baita maximoetan ere berdintsu mantenduko dira. Iruñe aldean goizean hodeiak egon badira ere, arratsaldean giro eguzkitsua nagusi. Ziertzoa ibiliko da eta 28ko maximak eta 14ko minimoak izango dira. Gaur goizean baztanen behe-hodei batzuk agertu diren arren egun eguzkitsua izango da. Arratsaldean ipar-ekialdeko haizea ibiliko da eta 13 graduko minimoak eta 20 graduko maximoak emango dira. Bihar Iruñe aldean goizean zerua tarteka hodeitsu egongo da. Arratsaldean ordea giro eguzkitsua. Ipar-haizea ibiliko da, ziertzo bolada gogorrekin eta temperatura maximoak nabarmen igoko dira. Baztanen egunaren lehenengo partea hodeitsua izango da eta baliteke euri apur bat egitea, batez ere ekialdean. Ipar-haizea ibiliko da, baina arratsaldean ipar-ekialdekoa eta biziagoa izatera pasako da. Temperaturari dagokionez ez da aldaketa handirik emango. Ekainak 16 gaur hortzirala, goazen eguneko albisten errepasoa egitera titularrekin. Erabakitzeko eskubidearen alde 27.000 lagun deituta daude Nafarroan herri galdeketara. El-Alab aliantza modurik indartsuenean erabiltzeko deia egin du Adolfo Txiki Muñozek ELA sindikatuaren 14. kongresuan.
Nafarroako gobernuko funtzionarioen soldataren 100% igoera abuztuaren batean jarriko da indarrean Maria Jose Beamont Barne Kontseilariak jakinarazi duenaren arabera. Zunbillako emakume bat hilda nuen izandako istripu batean. Sarasateko okupazioan auzipetutako bi gazteri 5 hilabeteko espetxe zigorra ezarri diete. 11.516 ikaslek hartu dute parte sare sozialei, drogei eta genero indarkeriari buruzko udaltzaingoaren hitzaldietan. 123 etxe kaleratze gauzatu dira lehen 3 hilabeteotan. Miguel Bergas argazkilari iruindarrak Zuribeltzean egindako 30 argazkitan islatu du azken 3 hamarkadetako Sanferminen bilakaera. Eta hauxe izan da dena bertzerik ez, mi esker zuen arretagatik eta asteburu ona izan. Gu berriz astelenean itzuliko gara betiko orduan. Aio! Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Ez egin paso organikoaz. Bereizi eta birziklatu gai organikoen hondakinak. Hau ez da zaborra. Biziak baizik. Ongarria eta energia baizik. Gai organikoen hondakinak birziklatuz, energia aurrezten dugu eta ongarri kimikoen erabilera gutxitzen duzu. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.